Gaurkoan kamera aurrean Iñaki Garcia dugu gurekin, bera Euskadiko Itsasargien elkarteko diruzaina da, eta datozen minutuetan elkarte honek zer egiten duen eta pixka bat nolako jarduera burutzen duen ezagutuko dugu datozen minutuetan zehar. Beraz, pixka bat testuinguruan sartzeko Iñaki konta iguzu. Nolatan erabaki zenuten Irunen horrelako elkarte bat sortzea? Mhm. Gu Frantziako itsasargietara joaten ginen oporretan. Eta han itsasargi asko daude eta oso gustora bueltatu ginen. Orduan, Andaluzian dagoen beste elkarte batekin topo egin genuen, eta esan zuten, zergatik ez duzu elkarte bat egiten, itsasargi lagunen elkarte bat egiten Euskadin. Eta horrela sortu zen elkartea. Horixe da, konta iguzu pixka bat, ez dakit inguru honetan, hori itsasargiekiko zaletasun handia dagoen, edo jendeari interesa pizten dion gaia ote den. Bueno, hemen kostaldean bai, eta gure kideak ez dira bakarrik euskadikoak, batzuk daude andaluzikoak, beste batzuek Badalonakoak, Burgosekoak, Madrilgoak, kide asko ditugu, gehiago nahi ditugu ere bai, eta, bai, jente galanta dago. Eta konta idazu, Iñaki, pixka bat jendeak ideia bat egin dezan, nolako jarduera egiten duzu urtean zehar. Hau da, ikusten dugu hori itsasargiekin eta itsasoarekin loturiko elkartea zaretera, beraz imaginatzen dut jarduera ere hildo horretatik jungo dela, ezta? Bai, hori da. Gure ideia, gure utopia izan zen itsasargiak zabaltzea eta denok ikustea. Hori zaila izango da, eta itsasargiak balorean jarri nahi ditugu. Horretarako zenbait aktibitate egiten ditugu. Adibidez, Christmas lehiaketa bat egin dugu orain Gabonetan, gero zenbait txango egiten ditugu ere bai, mikrokontakizunen lehiaketa bat egiten dugu ere bai, aurrentzako margo Marrazki lehiaketak, ez? marrazki lehiaketa bat, eta beste zenbait gauza. Ikusten dugu egiten dituzuen gauza guzti horien artean, asko gainera aurrentzat pentsatuak diren ekintzak direla, ez? Imaginatzen dut, belaunaldi txikietan ere, itsasargiekiko zaletasun hori sustatu nahi duzuela txikitatik, ez da? Bai, hori da, gehienek ez dute ezagutzen zer den itsasargi bat, nola funtzionatzen duen, eta ere izan genuen plan bat eskoletara joateko, baina hori ezin genuen egin, baina egiten dugu txarla batzuekin edo debate batzuekin ere bai beraiekin. Eta aipatu idazu, Iñaki, pixka bat, elkartera batzeko aukera dagoela esan diguzu, ez da, ezakit horretarako zer egin behar den, eta kide izateko itsasargien inguruan asko jakin behar den, edo gaiaz kuriositate handia izan behar alde. Ez, nahi duenak posible du parte hartu gure elkartean, kide izateko urtean zehar 10 euro ordaindu behar dira, eta 10 euro horiekin posible ditugu aktibitateak egitea, eta txangoak egitea, eta bar. Gero Gabonetan opari bat ematen diegu gure kideei ere bai, orduan, ez da garestia kide izatea, eta oso ondo pasatzen dugu. Horixe da, hain zuzen ere, gogoratu behar dugu ere, 2024 urtean, justo elkarteak 10. urte hurrena ospatuko duela, beraz zuentzat urte berezia izango da, eta hala izan da, ekintza asko egingo dituzuela, ez da? Hori da, oso urte berezia izango da, 2014ko abuztuan sortu zen elkarte hau, eta orain 10 urte beteko ditugu. Normalki egiten ditugun aktibitateak egingo ditugu, baina orain asanblada bat izango dugu, eta hori, ekimen puntualak eta bereziak egingo ditugu ere bai. Eta aipatu behar dugu ere, Irungo Udalak euskara sustatzeko programa bat duela, hau da kalean bai izenekoa, eta bertan elkarteak atxikitzen direla, pixka bat Irun mailan ere euskararen erabilera sustatzeko, eta zuek ekimen honetara atxikitutako elkarte horietako bat
zaretela. Konta iguzu, zergatik erabakitzen duten zuen elkartean ekimen honetara batzea eta bertan ere parte hartzea. Bai, ni beste bi elkartetan nengon, eta ideia esan nien beste kidei, eta oso gustora hartu zuten ideia hau. Euskara sustatzea eta beste gauzak egiteko posibilitatea ematen zuela. Orduan, zerbitzu batzuk ditugu, itzultzaile zerbitzuak, aurkezle zerbitzuak, eta hori oso importantea da guretzako. Gure web orria egiten dugu gaztelaniaz eta euskaraz. Eta amaitzen juteko konta iguzu, non begiratu dezakeen jendeak zuek antolatzen dituzuen ekintzen inguruko informazioa edo nora jo dezakeen jendeak zuei buruz pixka bat gehiago ezagutzeko? Gu daukagu blog bat interneten, eta han posible dute egiten ditugun ekintza guztiak ikustea, eta post guztiak ere irakurtzea. Batzutan jartzen dugu istorio bat, edo itsasargian egon den pertsona baten historia, edo zerbait, eta gero sare sozialetan ere gaude, Twitterren, ixan, Facebooken eta Instagramen. Eta amaitzeko jada, konta iguzu pixka bat nola begiratzen duzuen zuen elkartetik etorkizunera edo ze asmo dituzuen etorkizunera begira. Guretzako oso importantea izango litzateke bazkide gehiago egotea, eta ere portuko agintariekin harreman gehiago izatea, hori posibilitate izateko itsasargitara joateko, edo beste ekintza batzuk egiteko hori itsasargi batean. Hemendik elkartean egiten dituzuen ekintza guztiak gertutik jarraituko ditugu eta zabalpena ematen jarraituko dugu ere, beraz, mila esker Iñaki. Mila esker zuei.